tenemos un ayuntamiento en crisis. Esa es una realidad. Un ayuntamiento en crisis porque aunque sea cierto que vivimos una situación económica complicada en todos los ámbitos y administraciones, no todos han hecho lo mismo en estos últimos años y no todos han llevado la misma gestión en estos últimos años. Y la pésima gestión económica del Ayuntamiento de Donostiarra tiene sus consecuencias y las vamos a empezar a sufrir a partir de ahora, porque tenemos un ayuntamiento que desgraciadamente se ha quedado sin capacidad de inversión. Y evidentemente Donostia se merece una gestión económica seria, porque solo un ayuntamiento solvente puede ser un agente activo a la hora de invertir por el bienestar general de la ciudad. Herritarrekin egon behar dugu, kalez kale ibili behar gea, kalean egon behar dugu, eta zertarako, jendia entzuteko, zeintzuk dian behaien beharrak, jendia sentitzeko, ze egoeratan dauden, ze behar dituzten, jendea ulertzeko ere bai. Eta ez hori bakarrik, baita kontra ere. Beraiek ere gu ulertu egin behar gaituzte, mezu zehatzak eta pasa behar dizkilegu ulertzeko, beraiek behar duten bezala mezuak helarazteko, eta beraiek ere bai sentitu egin behar gaituzte. Gu honetan bagabiltza, benetan horrela pentsatzen degulako dela, eta zerbitzu publiko bat egiten degulako, eta hoxe dalako gure helburua, hain zuzen. Eta nik uste dut, garbi daukat, herri ikuspegitik, herriaren konfiantza berriro ere izango dugula. Zergatik? Alde batetik, sendo gaudelako. Gaur hemen ikusten da, guk sendo gaude momentuetan, alderdi ikuspegitik, herri proiektu ikuspegitik. Gero baita ere, nik esango nuke agerian utzi dugula gauzak ondo egiten badakigula. Eta hori jendeak errekonozitzen digula. Eta aldi berean baita ere guganakeko konfidantza herrian ikuspegitik handia dela. Detaile txiki bat, azkeneko inkesta guztietan Eusko Jaurlaritzaren inguruko galdera egiten zaionean jendeari, hitz bat agertzen da nabarmena, eta hori da mesfidantza hitza. Jendeak ez dauka konfiantzarik gaur egungo Eusko Jaurlaritzan. Eta aldiz, nik esango nuke barrenetik herriak gugan, eta gure mezuarengan, da gure traiektorengan konfiantza daukala, eta horri eutsi beharra daukagu. Eusko Alderdi Jeltzalea da erakundeak kudeatzeko gaitasun gehien duen alderdi politikoa, gurean. Konfiantza hori daukagu, eta mezu hori helaraziko diogu gizarteari. Eta bigarrena eta azkenekoa, krisi ekonomiko latzean bizi gera une honetan. Oraindik ere, gure enpresa, gure herritarrak, gutxo gara bera 50.000 pertsonak, oraindik ere lanik ez daukatenak gure herrian, behar dutena da egoera ekonomiko hori buelta ematea. Eta horretarako ere, eredurik garbiena daukana Eusko Alderdi Jeltzalea da. Benetako motorra eta klabea da, norbeak bere buruarengan konfiantza ukitzea. Konfiantza ukitzea, herri bezala. Zatik hemen da bizkigun beste hauek, PP eta PSOE, eta hainbat eta komunikabidek. Herri kontzientzi hori itzali nahi dute, urtu nahi dute. Zatik gu herritarrak gea, hiritarrak gera, danak ditugu eskubide berdinak, gizarte justu bat nahi dugu. Ez dugu inor zokoan utzi nahi, bide bazterrean utzi nahi, baina aldi berean herri bat gara. Da herriak autodeterminatzen dira, herriak erabakitzen dute bere etorkizuna. Personen eskutik noski, herritarren eta hiritarren eskutik, baina herri izarea daukagu. Eta beste hainbat eta alderdik, kasuan gaur egungo gobernuak, Eusko Jaurlaritzak hori izkutatu nahi du, urtu nahi du. Horregaitikan estrategi politikoak gauzatzen direnean, denbora luzeako izaten dira. Eta gaur egun, da hor ikusten da, Ezker Abertzalea ez, Ezker Abertzaleak legalizazioa nahi du. Exigentzi demokratikoa da Ezker Abertzalea legalizatzea. Ez da posible, beste eszenategi bat aurrikustea. Eskubide osoa dute hauteskundetan egoteko. Da hori Madrile badaki, PSOE badaki eta PP ere badaki. Baina nahiago dute oraindik alduten neurrian, panorama politikoa kontrolatu ahal izateko tresneri horrekin, alderdi politikoen legeakin berriz ere kontrolatzen saiatzea. Baina ez dira konturatzen etorkizunari begira
herri honek denbora berri bat ireki duela eta iraganeko formulakin dabiltzala, iraganeko instrumentuak dira horiek.